Zer moduz oporretan? Pila kargatuta? Bai, eta zu zer moduz Frankfurten? Topatu altzen nuen lagunaren etxea. Bai, erraz topatu nuen, arazorik gabe. Egia esan, printzesa baten pare zaindu naute, eta ezin naiz kexatu. Az ez ortea. Eta, hegazkinean ondo? Baitare. Bueno, baina hala ere, badaukat anekdota txiki bat. Zer, atzerapenak? Ez. Lapurreta? Ez motel, lapurreta edo aireportura iritsi nintzenean, denbora sobera nuen eta liburu bat eta gaileta pakete bat erosi nituen. Txoko batera baztertu nintzen, bake-bakean liburua irakurtzeko. Eta, lapurtu? Ez, entzun. Denbora puska batera ondoan gizonezko bat eseri zitzaidan, eta aldizkari bat zabaldu zuen. Gubion erdian gaileta paketea soilik zegoen, eta lehendabiziko gaileta hartu nuenean, gizonak ez zuen beste bat hartu. Baina, lotxagabe alakoa. Horixe bera pentsatu nuen neuk ere. Ta ausartagoa banintz zerbait esango nioken, baina... Esan egin behartzen nion zerbait neska. Entzun, nik gaileta bat hartzen nuen bakoitzean, hark beste bat hartzen zuen. Eta, utzi egin zenion hartzen? Nik zure lekuan zerbait esango nioke. Oso haserre jarri nintzen, sutan, ezin nintzen konzentratu, ez da erreakzionatu ere. Eta azkenean, gaileta bat bakarrik geratu zen. Eta, berak janaltzuen. Orduan gizonak, azken gaileta erdibitu zuen, eta erdian niretzat utzi zuen. Uraia gehiegi iruditu zitzaidan. Eta amorruz beterik, liburua itxi nuen, nire gauzak hartu nituen, eta enbarkerako gunera joan nintzen, han itxarotera, hegazkinera igotzeko abisua entzun arte. Eta... Ezin dut sinetxi benetan. Baina, jarraitu, jada luze etxitzena ere hasi naizetan, eska?